Hala da bai, karisma handiko bertsularia izan zen Fernando Aire, Salvador. Nafarroa behereko Urepelen jaioa, bertsoak eta artzantza izan zituen bere bizitzaren ardatzak. Bere irudia, makin bertsolariari lotua ikusi izan dugun maiz. Baina iparraldeko mugetatik atera eta hegoaldera bertsogintza berri bat ekarri zuen. Lirikoa, bihotzetik sortua, sentimentuz betea. Hego Euskal Herrian laizter ikusi zuen ordea, muga geografikoaz gain bestelako muga ere bagenuela, hizkuntzarena. Bertsozale asko ez baitziren gai izan bere mintzaera aberatsa ulertzeko. Salvador esaten duzu, eta Salvador Urepela hartzailea, eta gero txistu intzioten, eta ez, hor badaude zea batzuk egiten dutenak mitoa puztu. Igo gaitezen mitoa sortu zeneko oholtzara. 77ko bertsolari txapelketara. Bertan, Salvadorrez gain, Lazkao Txiki, Matxin eta Jon Lopategi zauden besteak beste Donostiako Anoeta pilotalekuan. Guztira, 7 bertsolari lehiatu behar dira euren artean, iazko irabazle uztapiderekin txapela buruz-buru jokatu aurretik. Epaileek Salvadorrek finala jokatuko duela aipatzean ordea, iskanbila sortu. Salvadorrek. Ahaztu zait esatea. Epaimaian, Xabier Ramuriza gaztea zegoen. Erabaki zen, Salvador aurrera pasatzea. Nik ez daukate oso gogoan han erabili ziren argumentuak eta aurrera pasarazteko, baina ez zen horrela epaimaian duda handirik izan. Da hori iragarri zuenean Alfonso Irigoyen, orduan sortu zen txistualdi famatu hori. Txistualdi famatua esan behar da, 7 minutu eta segundu batzuk izan zirela. Uztapiderekin jokatuko du Salvadorrek. Etzen giro Donostiako Anoeta pilotalekuan. Txistuek eta oiuek bertso festa eten zuten denbora luzez. Txistu haiek, Salvadorrek etzaino zen entzun zituen bere seme Michelek. Michel. Nork ez daki 1977ko txapelketan gertatutako, ezta? Eta, disgustoa aitarentzat, zuentzat, semea ura ikusten, ura entzuten. Ni hoitzen naiz hortaz arrasuntza, txistuetan, burtik minez lerreiteko nindako. Eta pentsatzen, ni holan izanean gizon hori nola ote da, aitarendako pentsatzen nuen hori. Entzuna dut nik, 5 edo 7 minutuko txistu jotzea izan zela, zerbait izugarria, denbora luzez izan zela gainera, txistu jotze hori. Gu ez ginen ordulariare bera egon, baina badakite hori errando geoztik eta entzun dute egiten. Xabier Ramuritzak eta badakite ongi hori. Izan zen alako abailmen bat izan zen ikaragarria, lurra giren nazala inoiz esan badut, orduan txesan nuken, eta desiatu ere bai. Letean zegoen aurreneko lerroetan, zegoen. Txistua jo eta jo, luzatzen, hori izugarri azkenean, lerkor esplosio bihurtzen ari zen, eta gogoan dut, lete nola zutitu zen, letere orduan gaztea, oso gaztea, da lehenengo lerrotik, zutitu zen eta atzera begira jendeari izan ez bezala, baina salut ixilik edo, baina zer da hau esan ez. Handia behar du izan, txistu haiek txalo bihurtu zituen bertso batekin. Hori ere, erran dut, doinu hartan kantatziak ere, baitakit entzun duten jendetan, erran baitotate batzuek, baina gu ez gintzien ohartuak, hori ikerrandukan hori, baina alazian. Oiuat bezala egin zuen. Esan beharrean, nazkagarriak zerate, esan beharrean, esan zuen, maite zaituztet orainik. Anai arrebak ez otoi pentsa, ene gostura nagonik. Oskeiago izango nuen, albotik bia egonik. Zuek ez baziate kontentu, errua ez daukatez nik.
dituzute baina maite zaituzte oraindik. Ura amorratu zegoen. Txistuak jo dituzute baina maite zaituztet orainik bukatzen du. Eta hori da adibidez, Salvadoren genio adierazten da. Da egin zuen bertso historiko bat. Gero saioa aurrera joan zen, Uztapedik eta biek noizbait egin zuten buruz burukoa, eta orduan agertu zen Salvadoren genioa. Txapela inoiz inork irabazi badu, Salvadorek orduan irabazi zuen. Da nik hori, enaz banaz liburuan, ebaluatua daukat. Biek egin zuten saioan neuk, orain ikusitan nola ebaluatuko nukeen. Da aldea ikaragarria dago, Uztapidek saio ona egin da. Baina Salvadorena da, irakurrita ere, idatzita dagoela ere, asko indar gehiago hartzen duena. Berak ez zuen irabazi txapelketa, baina Amurizari entzuna diogu, bere ustez, aitazenak irabaztea merezi zuela. Nik personalki uste du nik ere, Amuritzak bezala, arek merezi zuela. Uztapiderekin egin zer saioan, ene ustez, hobia izan zen Uztapidea baino. Nik uste dut denok ikusi genuela, buruz buruko hortan Salvador gailendu zela. Orduan, zergatik ez genion eman, nik uste dut beldurra izango zela. Han pasatu zenaren urtik, Uztapidek erran omen zion, nahiago dian nik xapela irabazi, baina hiri eman balaiete xapela, pentsatu genean, jendearen aurrean besarkatuko indutala.